Txiki-txikitatik ingurune honekin oso konektatu egon naiz, itsasoakin, mendiakin, baita hondartza honekin, atzean hondartza honekin bai. Txikitatik esaten nuen bitxologo izan nahi nula, hau da biologia nahi nula ikasi, eta batian lehin bezalako karrera batekin topatu nintzen, aitaren gomendioz, eta lehenengo kastina ez zitzaidan asko gustatu egia esan da, baina gero bigarrengo kastinan oso gustua sentitu nintzen, da ikusi nuen potentzial bat zegoela nire barruan, proiektuak egiteko eta nire pasioekin da nire balioekin lotutako proiektuak aurrera ateratzeko. Karrera sartu baino lehenetik Jon zan mutil bat iniziatiba gutxikin, bentsat iniziatiba hori izkutatuta zeona, lidergotza oso gutxikin. Goratzen nintzen balomano jolasten nula eta zentrala nintzala, eta suposatzea nik agindu behar nula eta enintzen hausartzen, ez? Barruan neukan gaitasun izkutu hori, lehinek atera intzin, konfiantza lortu nuen ere buruangan, bestalde, inoiz ez detuki seguru ze gustatzen zaiten, eta lehinek ebai hortan asko lagundu dit. 20 urtekin Bangladesera joateko aukera izan nuen, lehineko proiektu bategatik, dokumentala grabatzen eginean, moda industriak ze inpaktuak bai pertsonengan eta bai planetangan, eta Bangladesera bakarrik joan behar izan nuen presupuestu faltan, eta esperientzi hori bertan esan ditudan bizipen horiek nik uste izan diala gaur egun naizena izatera bultzatu nagoena. Eskutuko errealitate oso gordin batekin inun topo. Umeak lanean ikusi nituen, errekak naranja kolorekoak ikusi nituen, eta horrek aldaketaren parte izatera bultzatu zidan. Karrera hasieran proiektu askotan egon nahi nuen, eta orduan indarrak ez zeuden oso fokalizatuta, eta egia esan da emaitzak ez ziren ikusten, ez? Horrek lagundu ziren jende askokin lan nuen, eta batzukin hobeto, estatzukin okerro, baina danetatik ikasketa bat ateaet. Nire taldeko jendeakin harreman estu edukiet, egia esan da nahiko ondo moldatu geha, baina batez ere Magikin oso balore horiek alineatzea lortu ditut, eta bizio eta pasio konjuntu edo komun badaukagunez, horrek asko erraztu du gaur egun sortzen egean proiektua aurrera eramatea. Bask arropa marka jasangarri bada, eta gu pentsatze dugu moda gizartea eraldatzeko erraminta gisa erabili daitekeela. Marka honetan jasangarritasuna oso garrantzitsua da, bai pertsonekiko errespetua, hau da, erropen atzean dauden pertsonak ze baldintzetan dauden ikusi behar dugu. Bestaldetik planetakiko errespetu hori bai sustatu, material organikoak erabiliz, tinte naturalak erabiliz, eta bestaldetik transparentzia eta produkzio kate guztian zehar, trazabilitatea bai ezinbestekoa da proiektu hau jasangarri izateko. Lehenen erabiltzen metodologia nik asko miresteet, asko ikasiet metodologia honetatik eta asko garatu naiz pertsonalki, baina onartu beharra dago eta kontziente izan behar geha gradu hau ikastea edo metodologia honen barruan sartzea privilegio badala, ez da guztien esku. Eta esperantzakat egun baten eta asko gustatuko litzaidake gradu hau edo erabiltzen metodologia hau pertsona guztietaraino iristeko aukera egotea.